Martxan da Liburu Gaztea Book Trailer lehiaketaren 9. edizioa. 12 eta 16 urte bitarteko gaztea bazara, animatu eta parte hartu Liburu Gaztea lehiaketan. Nola? 2020-2021 ikasturtean, lehiaketarako proposatutako liburu bat irakurri, taldean bildu, gidoion bat osatu eta montatu zure trailerra. Zalantzaren bat baduzu, ikusi eta ikasi gure webguneko bideo tutorialarekin. Bi kategoria daude, ikastetxeka eta norbanakoka. Zure ikastetxeak lehiaketan izena eman badu, osatu launakako taldeak eta hasi lanean. Zure kontura ere parte har dezakezu, bideoa norbanakoen kategorian aurkeztuz. 2021ko martxoaren 5 da book trailerrak bidaltzeko azken eguna. Aurtengo proposamenak eta bestela ezinbestekoak zerrendetan aukeratu zure adinari dagokion liburua. Lehiaketaren oinarriak 3ubebikoitza.galtzagorri.eus/liburu gaztean topatuko dituzu. Liburu bat irakurri, gidoion bat prestatu, sakaturrek eta parte hartu!